gaur esplikatuko izugu bideoklip baten atzean zer du. Korten! Lehenengo esplikatuko izugu ze bat hori gan honean. Aukeratu jaizki behar bideoklipa iteko, zedo mendi paisaia. Itxasua, tare bai harria zela, eta orduan bideoklip bateako transizioak daiteko aukera mateko. Bideoklip hau da lagun artean eta etxeko materialakin grabatua. Eta erabaki genuen hola itea lagun artean konfiantza noteko, eta ere bai nahi genuelako zerbait bereziain lehenengo kanta izan. Bideoklipazioa posible duten esan da bi egunetan grabatu genula. Lehenengo egunean torri ginen lagunekin, pixkat jende asko bertzen estenak pala grabatzeko. Eta bigarren egunean torri ginen familiak tintaola. Eta hoxe. Bideoklipa ere bai etxean editatuko gu, eta ez dakigu nola gelditukoen. Bino esperantzak ondo gelditukoela, eta gure mezua edo da bideoan bidez gelditzen dela, oso ondo pasagula bideoklipa grabatzen, eta hoi lotua da honez kantakin, kanta mezuakin eta kantan tituluakin, hoxe. Corten!